Desde Betigotxi han presentado la sexta edición de la Herri Bazkaria. Aurtengo Herri Bazkariako eta kuadrilla eguna ekainaren 21ean ospatuko da Fikobako bigarren eta hirugarren pabilloian. Partaide kopuru aurreko urteko berdinak izango dira, 1500 eta 1600 inguru Bazkarian, eta gero aurten ere ateak irekiko dira arratsaldean parte hartzeko, musika zuzenen eta DJ-arekin. El precio de la entrada será de 17 euros y se podrá comprar en la sociedad EKT el viernes 30 de mayo y el 6 de junio de 6:30 a 8:30 y el sábado 31 de mayo y 7 de junio de 11:30 a 1. Las entradas son numeradas y habrá una pequeña novedad. Garbi esaten dugu Betigotxitik, hau, adin guztientzako, kuadrillentzako dala, hori bai azpimarratu nahi dugu, eta horregatik nolabait evoluzio bat eman da, eta egin dugu pixka aldaketa txiki bat, ez? Zertan dago aldaketa hori, urten lehenengo eguna, tikearen lehenengo egunaren salmentan, pabelloi bat izango da, 25 urtetik gorako entzako, hogeita lau urtetik gorako entzako, eta bestea izango da 24 urtetik berako entzako. Eta hori izango da lehenengo eguneko tike salmentan, baina bigarren egunerako bai salduko da inungo gauzak kontutan hartu gabe, adin kopuru hori kontutan hartu gabe, nolabait betetzearen plaza guztiak. A las 10 de la mañana comenzará la Olimpiada de Cuadrillas en la Plaza Urdanibia. A las 12 habrá charanga y batucada y a la 1:30 comenzará la calejira hacia Fikoba. En Fikoba, después de comer, habrá música y a las 9:15 se volverá al centro con la electropacharanga. Egiten dugu kalejira joaterakoan, hori ja, jendeak ikusten du eguerdian, baina zuk ez dakite gero bueltan ere etortzen garela kalejirarekin. Orduan, beti uste dugu jendeak gelditzen zaiguela bidean eta hori indartu nahi genuen, eta orduan aurten ekarriko dugu Hondarriko elektropatxaranga dela talde potente bat, eramaten dituztela euren bafleak eta gitarrak eta gauza pila bat, talde oso kompletoa da. Orduan, oraindik ez da gutxita, baina saiatuko gara furgoneta edo kamioi baten barruan sartzea eta hori, Fikoban eman gute buelta bat agian barrutikan oinez edo kamioiarekin eta gero guztiak Irunera bueltan.